oraindik sortzen dizkigu, tripa barruan nasteak. Preso hartuta batzuk ta etxetik kanpo besteak, espetxeak adina min, sorlezak erbesteak, sorlezak erbesteak. Behin betiko erantzun bat nahi du euskal jendarteak, atzera bueltarik gabe, behingoz hausteko kateak. Bidea egin dezaten, elkar bizitzak bakeak, konponbideak zabalik, behar lituzke ateak, konponbideak zabalik, behar lituzke ateak.